60. hamarkadatik aurrera belaunaldi berri badago. Ez du ezagutu gerra eta gerra osteko represio gogorrena. Orduan, hasi zien ere beldurra galtzen. Esperantza bat, frankismo ebukazia eta beste bizi bat lortzia, ez? Hoi gendun buruan dena. Dena kriston ilusioa gendun, gazte batez ere. Urte horietan, gobernuak erabilitako indarkeria desentia handiagoa izan zen. Gobernuak planteatzen zuena, zen frankismoak zituen zutaberik importantenak mantendu. Eta ez bazarete sartzen, guk eskainitako bide hortatik, begira ze gertatu den eta begira ze gerta daitekena. Goatzen nahi zeun bat lehenago gabien, Josebaki neon, Sukaldian, eta biak esan zian nolaz urrungo unien, joan hartzula maniforta. Oso mutil alaia, oso alaia, bai, oso irikia zen eta atentzioa deitu zian nahi bai. Oso guapo zen, etzako oso guapo zen. Bai, sartzen didate, bai, antza gaula eta pixka karakter handare, bai. Eta nire gela etorri zante zantzian, Begoña, ha habido un atentado. Sí, y le han matado. Ya hola xa Teresa zaidan, pues no lo sé, pero creo que sí. Tabernan, nik horitzen dut eta tabernan, eta gero eskolati bueltan guri laguntzen etxeko eskolako lanak egiten. Tabernan ginela, gu afaltzen ari ginen, ja izango zen 8:30 edo 9:00, amonaren etxean, eta telefonoak jo zuen, eta amona hasi zen arnaz estuan. Eta berehala esan nuen, zer da, eta ama nola dago. Salí y ya no vi nada más que, o sea, 2 cuerpos en el suelo, no vi a nadie y 2 que se iban corriendo, o sea. Gu Astiarreko gizajo batzu bezala ginen, da beha, batzun zeak gehiago, ez? Tomas etorri zanean, zakin idazten, zakin hitz egiten, entrenatu ezeon, eta bi kartakin lortu zuen Astiarran, sekul esan duen zu artifizial honenak ekartzia. Jode esan du irratiak, konzejal bat hil duela, eta orduan, hoi azaldu zanean, Astiarran esan zala zeitun jakin hon, behazala, eta suposatu zian, desente, laun bagaltzen denean suposatzen dena. Justizia egitea, egia azaltzea, eta egiakin aurrea jarraitzea. Estatuak eskutatzen du, berak erabili duen indarra, biolentzia, horrek giza eskubideen urraketa larriak ekarri dituena. Eta ez hori bakarrik, asmatu dituzte bertsio ofizialak. Min handia egiten diguna da hori maila ezberdinetako biktimetaz edo hitz egiten hasten garelarik, ez. Mina da. Ni beti esate zikatriza bat gehatzen zaizu eta markalatza eta batzutan, pues igual, zikatriza batzutan irikire egiten dela pixkat. Ama, kestu meritoka. Beti launtzeko, beti laneako. Bakarrik jango jut, sufritutun. Nik niri akit, ikera realen zure eski sufrituko zen ordean. Olako gauzei buruz noski hitzein bar dala. Ez aztutzeko eta beregatik ere Josibangatik. Josiba bizi izan zen, eraita amaia zen. Eta beha izor diogu gure familien aitortza hori.